उन्होंने। Ciova, punto ciova, bisizzare, contingenzia, e sinorgare in giacchi, senziare un lupati che sta Erregionetik bizitzaren lientzoa Orain dik ez du margori Zorioneko Kontzidentzia Bizen bakia Eraldea Ezin orgaren jakin Zientziaren lupatik Ez da erlikio genetik Bizitzaren lientzoa Orain di Ez du margorik Irterarik ez duen La urruntzen da Erantzuna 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 Erantzuna, erantzuna.